Ei, gabon. Bueno, kaixo familia, hemen hau, ni bakarrikan, zarautzen, behatzitzerdik dira, eta ez dakit jende honek ze egiteun. Ze hemen nijoa 5 minutu, bakarrik hitz egiten. Hau zuzenean hitz egiten, hau pamuxu bat hortik, zuzertan naizea. Hau ezin erakutsi. Bueno, ze izate? Instagrama beratzen pixkat. Osa, zertzaren zate, mobi? Gauzak egiten. Gauzak egiten. Hor bakoa, hor gorritzen. Nogales, hori garrantzitsuagoa da orain hemen daukaguna, esku artean daukaguna baino edo zer? Zerrak azte, mobilari adikzioa edo? Gauza asko. Pixka bai. Mobilari adikzioa engantzea denok, eta ez esaten duenak, seguruenik ez duela esango du. Bueno, nik erakutsiko izuet, nire mugikor berria. Aber, ze irutu zaizu. Negida da, ez dakitela oso erosua da, ze lepoko mina eta pizkarreko pixka jartzen nahi zait, baino... Ja, posturagatik demora guztian behera begira, hori, sekundu beharra eta telefonoa Bluetooth ez da ikusten da, Bluetootha hemen di jute zaila. Eta wifia hemen di, berriz. Eta bateria erra. Batez hori. Urtetan? Bateria etzaio gastatzen. Hau da, bueno, baina ondartza mateko, ez dakit mobilia matezuen ondartza? Bai. Bai, baina ez da komen. Ondartza ez. Gero, ondarra eta... Libre daukaunean da, oporretan gaudenean, opor giroan, ez da telefono. Esaten da, telefonoak gaur egun ja, erosi eta bere alaia zahartuta geratzen direla, beste bat atea daudelako obea, azkarragoa, tarinagoa, garestiagoa, baina... Oain ez alde ematen vintage. Hau da, super vintage. Super, bale, oso ondo. Eta moda ni baljarriko ditzak, Lo pasa? Itxoin, entzuten, deitzen aia. A ver. Bai. Zein da? Zuzendaritza. Zein da? Zuzendaia. Zuzendaia da? Programakoa? Bale, bagoaz. Asin behar daula. Venga. Desfilea. Betxu, zeu. Astea komeni da, bagoazen astea. Bagoaz, Venga. Erostatzen zaitu eta Jokin aierre. Iker Galartza ere, bai. Hola, plaza, hola. Eite dute badezada, gero eta azkarrago desfilea. Eta, engantxe ez ari garela, gu haude pixka bat engantxauta gaurko kombinatura. Erabat, kateaturik gauzkalako aspalditik, eta gaur pixkat gehiago kateatuko gaitugu, eta... Eta humorea besteik ez daka. Osea, gaur oso ondo pasako da. Dudari gabe. Zein da hor? Zabeza? Bai? Jon Plazaola! Eta berekin egingo deo... Gora bihotzak! Ongi etorri, come on, zatozte! Baitakizu zer etorriko zaizu nondik? Baldakizu zer gertatzen, Julen, okerrena dela nire gauzak gehiagi hartzen naizela eta gehiagi soltatzen naizela eta gauzak hemen laizte... Dabiltza, bai. Geziak bezala egan. Bueno, gamberrismo baten gaude. Gaurko lagunok ere Gabon eta ongi etorri. Gabon. Gora bihotzak. Gora? Hasi nahi zorbait pentsatzen, zuek telefonoak bazinete? Telefono mugikor bazinete, izango zinatekete? Iker Plazaola Galaxy Mini? Adibidez? Zeba? Zagit? Galaxia baten bizitzen. Zerbait esatearren. Bai. Iker Galartza 33 Balakizu, nik ez dakit zen mobil. Hor badago, begira, Jokinek daukan hori esango nuke dela 33 amar. Golako bat eukin nune. Horregatik. Eta honek asko irauntziten. Baina, nahi buskarren pixutik eroita, bizirik dago indikan. Eta Jokin aierre garai 13 Pro. Bueno, ez dakite, igual olako bat. Tapakin, gorrilla, ez? Nik esan du nerea, orain zuek esan nahi duzen guztia, no? Bueno, probak izu ezein dian. Gure pro, baina super proak. Propofol. Nere amazo, Ander Elordu eta Arrilla Bosgarrena. Kaixo! Ermuan Nerea eta Irurtzunen Ander eta Arrilla. Kaixo Nerea, zer moduz festetan? Oso ondo, hemen txaranga daukagu pare-parean eta antzaretuko gogoak ditugu. Xantixauak dira Ermuan, orain herriko plazan gaude, bokatako anatzen ari dira eta ez dakizu esekola dagoen. Jentez gainezka dago Ermuako plaza, eta nik ez dakit, nik ez dakit zegogo daukaten kola hau edeteko, antza oso onak omen daude hemengo bokatak. Baina gauza bat esango dizuet, dena ez da beti jai. Eta gaur arrantzaldean, nunbaiten aritu gara, ez zuet gauzaz
zarete, gero entzuteko zer daukadan zuei kontatzeko. Eskerrik asko, Nerea. Aio, Nerea, gero arte. Entzun dut eta atzetik zentzuten dut. Ez que ez esan du surfa, nik. Surfa. Entzun dut txaranga bat, eta ez dut beste zer gehiago entzun. Txaranga esan du? Txarangarekin bakarrik geratu nahi. Txaranga? Oso polita. Oso no. Eta bokatak de balde hori era importantea. Hori da. Txarangak, surfa, bokatak de balde eta, begira! Gaur bokatak bezala de balde, erronkan parte hartzea. Arrima zaitez Zeirurtzungo plazara, eta enduiezu ondo bi katxarro hoiei, Ander Elordui eta Arriazek, gaur ere de balde izango da. Pentsatzen dut erronkak egitea. Ba, bai, txaranga hor, hemen jauzie, gaur idurtzinen txupinazoa eta jaian hasiera. Herri Nafarra, herri polite, non gauz geografikoki? Bueno, hemen mendia bukatzeie, Nafarroko mendi batzu bukatzeie, arrelar dagoen, eta hemen berriz lauta da azten da, Iruña aldea, eta bueno, hemen gaude mugan. Ba, ez dakit, baina menditik, aire hotz asko bajetan da. Alan dabe, gaur erronka itera etorri gara, eta gure hemen espertoa herrikiroletan, Arria, badeko zeu zer esateko hemen herrikirolen inguruen? Bueno, bai, hemen bizi da, munduan bizkarreratu, harri gaunina bizkarreratu duen bizona. Hemen eta hemengoa berez, baina hemen bizi da. Bueno, jakin dugu euskaldun esala. Ba, leitzarra, miliontxe saralegi, eta zu ez da gizu zemateko harri jasota daukan. Ba, nik esango zuz, berronda berrotamar kilo. Berrotamar eskuatekin, Berronda larogei. Ba, larogei de ia eskuatekin. Irureun bai. Joder, leitzarra, 300 kilo. Gehiago. Gu berroi kilo eta 20 kiloko sakuekaz gabiz, 315. Ez, gehiago, handik, gehiago. Ez dakit, nazu, ez 329 kilo. Rekorda, hoi dago. 329 kilo. Bai. Bueno, guk hemen gaurko bi partidak ez dakit hainbeste jasotzeko gai izango diren. Alan dabe, sakuegaz ikusi duguz eta oso fin dabiz. Aurrera gure bilen guzinak! Ai, neguzinak! Aupa, gabon! Bildur bat emateie. Bueno, ez dakit 329 kilo altzaten dozu esen, baina sakuen ikusi dutu eta oso fin. Bueno, pisatzen du pizkete. Ez dakit gaur espero zen duen telebistan agertzerik. Ez. Baina, abisatu duzu etxeak gutxienez. Amona bisatu dugu. Amona, izan egizena? Edo amona ez itzali telebista. Bueno, ba, niebes entzat, musu bat. Això niebes. Bueno, Arria, ba, ikusten dugu fin. Ba, proba hasiko gara, ja. Vale. Irune hasiko zara zu. Vale, ba, hartu lekue, gorratu dugu, eta kilo. Pista, deko guapurbe mobi dute, ni joango naz batera, Arria zuk prestatu bitartean. Venga, 25 kilo. 2 kilo bizkargainean. Lehenengo leguzina. Eta guztira, 102 metro. Zemat esate zuen gaituztela? 12 segundo. 12 segundo. Hogeita... Justuak egin. Venga, libre da. Hogeita marreaz dira. Bueno, esan barreko bin eskata futbolariek direla. Hogeita behatzi da, Hemen prest? rekorra. Bai, iru. Guk pista libre. Iru. Bi. Hogeita behatzi segundo, Bai. bai. Ja! Aupa, Irune! Zertxia. Lehiakortasun arpegia. Zertxia da. Dantza da kirola eta dantza. Bestetako blusa da. Aupa, Irune! Venga, Lehen da biziko buelta oso azkarre, Bai. Kontuzu! Hau zurren bezala, Bai, ne. Oi, Ongi goen bestera batea indu. Bai, eta kontuzak hori gabe. venga. Aizak hori. Ai, Kontuzu me! hori! Ei, tope da bi. Venga. Errekorra! Errekorra! Ja! Errekor berria? Bai, Hogeita mederatzia, berrogeita mar. Nik ikusi dut aurpegia. Marka berria, bravo! Berria hemen irurtzune. Ez? Espero zenun zesango deuzura, mamak. Obena naizela. Bueno, lehenbuzinetan zein da nagusiena? Maider, ba Maider zure txanda. Venga, Maider. Maider hankatxi dago, Aurrenekoa hankatxi egite Maider gona. Maider eta gona eskura, gona, oso ondo. Osasuna. Futbol aretoa. Hau bai! Bueno, ba, Nire izan izan futbolista bere garaia. Bale, bago hemen prest. A ver. Iru. Venga, Ai, ama. Gaga, pixkata, pista. Txopiskak ez dakua. Bizkarrainan txopiskarate. Bai. Iru. Pista garbitu. Bi. Bat. Ja. Sei, venga. Maider ekan dugu, kontuz. Ostras, Maider. Harindik gaur, Ama Maider! Ai! Aurrera. Kontu Coca-Cola lata horrekin. Zortzi segundo, lasai. Venga. Maider azkarra da, Bai. Bueno, baina jarrera, importantia Ama Maider! beste un meura. Bellu da azkena. Emerki segundo, lasai, venga. Tope. Ai, antzeko ingoe ez.
Hortxe. Hortxe. Vale, minutu erdi bat. Bota. Zukun, Bueno, 30 eta 22. Segundu bat ez da segundu bat ere. Oso ondo biok, Ondo. Bueno, amama, posposikengo da zubekaz. Eta, bueno, hemen irurtzunen jarraitzen dugu bigarren taldean bilen. Hoi da. Eskerrik asko, neska. Eskerrik asko, Zerrik asko neska mutila, gaio. Benetan, Hau lortu ditugu bi marka, bat marka, eta bestea hankutsik egindako demorarik onena ere, lehen guzuetako batek ondu. Benetan, hori ez da komodua. Azte zaio hasiera, Oso ondo. Lelego neskar markain dugu, aber mutilana, zeitetan. Bueno, bakizue, udan gaude ez da? Bai, momentu, bai. Ez du ematen, eguraldiak ez digu laguntzen, baina udan gaude. Eta udan ze pasatzen zaigu mugikorrekin hemen asko dazkau. Ez ditugu lagusten inoa emateko. Festeta, ondartza, komunea, tabernata, piztina. Bueno, komunikoa bizkat urte guztikoa, baina udan ere... Bueno, udan gehiago jutega komunea. Komunera laguntzen gaitu. Mugikorrak. Daukat datu bat hemen. Datu bat botako dizuet. Euskal Herrian, biztan lehen eureko 28 onartzen du, hori da lautik bat, baino gehiago, dagoela benetan engantxauta bere telefono mugikorrera. Benetako... Hori esaten dute. Hoi da, nahi gutxiritzen zait, Euneko 28 aitortzen du bai ez, ala dela. Galantza, Kontziente dianak. zuze, harreman mota daukazu zure mugikorrarek. Esango nuke, nire, bai, aitortzen dut engantxatuta, baina hola, etxetik atera orduko, ez pada, nizerraki noa batean nijoala, jai hartu etela, eta zute fuera, ja konstienteki etxen telefono utzi, o kotxen utzi, eta kitio, ez, eta telefono igabe nunoa. Baina, bestela, kanpo atera eta ja, poltxiku nola egin, falta. Ya está. Mira, buelta eta telefonoa mila. Baina ala ere, konstienteki, kapazara gaur telefono hori gabe aterako naiz, eta horrutzi, eta telefono hori gabe ateratzeko ere. Hortako gomendik bai, egia da nik Instagram, Facebook, Twitter, holakoik ez dakatela. Orduan eunian behin, EITB.eusen sartu, eta notiziak ikusteko, o pelota partidun laburpena, o turran etapan azkeneko 5 kilometrok, eta hortako, bai, jartzen naizela. Bai, Jon Plazaola porai baldin badabil, ordune, saiatzen naiz. Jon Plazaola esan ez kontuz, gaur, Jokinek aldiz bai, tu aipatu ditugun Instagram eta Twitter. TikTok izan ezik, ze hor sartze du belano aldien kontua, eta ni pixka ja belaun aldiz pasata. Zarkitua ikusten. Bai, TikTokeko bai. Eta esango zenuke mugikorrea engantzatuta zaudela? Atrapata zaudela. Bai, eta gaina mugikorrak egunero goarazte, zedakat aktibatuta konsumoa zenbateko denboa hona izen da traumatikoa da, Badakizu zenba demora pasatzen duzu? Batzu adibidez, 9 ordu pasan ditu mugikorra ipatuta. Egia da lanean asko erabiltzen dutela, baina 9 ordu. Mugikorra erdakazu? Hemen txera. Begiratzi daukiko zenuke gaur ordu hontan zenbat ordu indituzun egunean zehar? Biratuko dugu. Gaur uztailak emeretzi ditu, asteazkena da. Zuzenean ari gatzaizkizue, 21, 43. Nik esatet, 7. Gaueko konsumoa faltatzen horretik. Kargatzen nahi da, baina sartu baino leheno behiratu inda kuriosoidadeagatikan, da 6 ordu eta zerbait zebilen. Oain, gutxi gehiago izangoa, baina... Ostras! Laneako erabiltze badu. Bai. Egia da laneako ondo datorrela. Lehene ordena hori da bertzen du, nahi eta ez ondoan zerbait iteko, oain telefono ondoa malin bakozu, eozin konsulta iteko, ondo dao. Egia da, jakin berdala ez hartzen. Hoi da. Eta ni oso ez hartu zalea naiz. Gure aita asartu iten da, telefonoa gainen eukiko zen duen bat, zatik ez diazu hartzen da. Bueno, importanta belema, mezua utzi, ogero nik deituko izut, ez da? Hoi da, ez dakiguna egiten. Baina ez hartzea, importanta, ez dago beti konektatuta egon behar. Azaldu jokun nire gurasoe joiz, ez dara makigu oso ondo, Da, bai, eta nire aita ere azaltzen diot eta ez du ulertzen, baina, bueno, igual da. Raxa, zuzara hemen gazteena. Bai ez? Belaunaldiak eta aipatu dira. Garai batean aurrak etortzen ziren, nola esaten zen, ogi puska bat bezapean hartuta, gaur egun ja telefonoarekin adoz. Zu alaxe jaio zinen, ja sehaskatik izan duzu. Bueno, ni izan naiz tarteko belaunaldikoa, Ni zeta generazioako naiz, baina naiz era bat zeta, orduan gogoan dakot telefono mugikorrak aiauzian epoka hori, eta ondiok baiguela berandu, kakotxartean berandu edo ez oso goiz jasotian kontzientzia punto hori eta.
Bai, ni aro digitaleko naiz. Total, baina zer moduz molatzen zara zu? Mugikorrarekin daukazun maitasun eta gorroto Bai, gorroto maitasun horreti eta erdi. Nidako aktibauta gabian pantalla zuri beltzian jarteko, hau da, estimulua gutxiketako. Bai, baina zuzenean desaktibo egiten dut. Zeba? Ez que zuri beltzian, bai, mutan hori ikusten amarren tiempos revueltos edo, beste garaibateko eduki bat, eta ez. Noi, koloria, gora bihotza. Gora bihotza, gora koloreak eta gora dena. Aizu Iker, bota. Ikerketa bat iten, ontzea zure ikerketa hori. Beste bat, Santurtzin izan laika? Lehen egonez Xabier Madariak inberretan eta ezin izan dago egin orduan, gu fangara Santurtzira beste behin. Ze okupatuta bile Madariaga. Asi horretik, gauzat esango izut. Zuri ez ikusentzuleari esango diot. Bota. Gaur iritsi gara, gora bihotzak saio egiten dugun tokira, eta batek esan diguen da bizi, gaurko plaxaren ikerketa oso nada. Bai, gaur esan Gero beste batek esan digu, ojo, gaurko bideoa. Bai. Eta 3-4 mundu guztia, oraindik ere kanpoan pasatzen ari den orok esaten digu, gaurko plaxaren bideoa moteala. Baten gaituen erreportaia, Euskal Telebista. Kusiko dugu? Bai, emai ez du zarra. Gabon Gugariz. Denok ez bada, ia denok dugun gailu bada. Poltsikoan eraman ohi dugu, eta geroz eta adikzio gehiago sortzen du. Gainera, sekreturik ilunenak gordetzeko gai da. Gaur, urputzutan telefono mugikorrak. Galdera batzuk egiteko? No, dela ETV, Sí. Aupa, kaixo. Sí, ¿crees? ETV-tik. ¿Está? Nomengo zidoiakin, beha dela telefonoari adikzioakon jendian defendatzailea, ezta? Bueno, nik ez dut esan azara defendatzen. Adikzio dakutuzuk telefono mugikorrari? Bai, egunien nik uste du 3 ordu lasai asko. 3 ordu ez da asko. Bueno, bada, bai. WhatsApp, TikTok, Instagram edo TikTok. Adikzioak gora egin du, azken hamarkadan 180 bat, ondo dakizun moduan. Eta 180 horren barruan, gazteen 120ak izugarrizko adikzio dauka, eta errehabilitazio zentro batera joan beharra dute. Egon za inoiz errehabilitazio zentro batean? Eta kontua da, Borja, zergatik? Bai, ez da? Eskerrik asko, Borja. Mi esker placer bat. Hemen eskerretik eskumara irakurri beharrean, eskumatik eskerrera. Hemen adibide bat. Orrotop ahoxok. Orrotop ahoxok. Zer esan nahi ote du? Segun. Bai. Ama la abuela bastante pesada. Bai. Pelma. Más que Pelma. Bai. Bai, ontxe nato. Ontxe noia. Azarretu inak izona, Ez que nire ez dakizela akabo erreportajia. Nik ideia bat daukat. Hauxe gaurko erreportajeak bildutakoa. Nere Amazok. Gora bihotzak. Euskal Telebista. Argi eta garbi eta zara izpiri gabe gainera. Oso, no. Orduan ondorioa da? Ondorioa da, banku baten hobeto beti bakarka jasartia. Inoraz eukitea onduan, molesta eskero. Baina goatu telefonoz itzeiten gendunean, hau izketan hasi ginean kalean, lotxa emate zidula. Bai? Ni goatzen naiz, kanpaten, honekin nola itzengo bakar. Etzate horren, zue gaztuxegoa zate. Ze sensazio, mugikorrarekin kalean telefonoz hitz egiteak. Aurrekoak hasi zenen, bia, txulo, telefonoak hor nola idan da, zea, eta, nik recuerdo idaukat. Bai. Ui, nik ez dakida. Lotxatu zu ere bai? Bai, lotxatu, telefonoakin kalean, hauxe, bestia konversazioa itzen, oain arte telefonoa ordu arte izan zen, zerbait privatua. Lagunen bate deitzen zigunean, sukaldean egote zen telefonoa hartu, eta sukalde bate itxitxe zen, kabliak egitzulako ematen. Gaur egun horbera ez, gaur egun bankuan beste aldean eserita dagoena lotxatzen da ondokoaren konversazioarekin, eta ez da gutxiagorako. Urrengo baterako igual, keja mateo jarteko, elbide elektroniko bateo jartia. Bueno, edo ez. Edo ez. Zer egiteiten belaunaldien aldaketa nun ikusteten? Gu oso hituta gaudela telefono zitzaitea, eta adibidez, nire aizpako 25 urte dazkala, gazteagoa dela, dana WhatsApp ez hitzaite dute. Dana! Da nahi beti esateie. Ez que miren, beti deitutezu, beti telefono hartzezu eta hitzen gitezu. Eta beti, miren. Nik nahi dut hitzein WhatsApp bat bialtzia baino. Esan, ze horretan nun, bale, primeran, bega, gero arte, agur.
Ya está! Eta betu, generazioan kontu esan duzuela, adin bat asko markatzen dauen keinu bat bakitzu zeinan, hau, gaur egun umiek... Hau ite guen. Ez, hau jen daue. Haundiagoa dia, ben? Smartphonean. Ui, beira, itxoin, ni bai dakatela guain, beste dei badakat. Bai. Telefono gorriz dijo, asuntoa gaur. Bai, oso ondo, primeran, agur, agur, zuzen daia berri. Berriro. Ze jatorra. Galartza, esan dit, bakarrik etzeala etorri gaur, guk ez dakigu ezer, ez genekigun ezer, eta norbaitekin etorri zehala. Bai, eta nire launa ez zautu nahi zuela, ez da? Bai. Legazpiarra bera. Legazpiarra? Bai. Magia etzai mundu guztiari gustatzen, gaur gauean magiaz gozatzeko aukera izango dugu. Guazen? Magia? Gaur baietz deno gozatzen. Batek gaurren magia orduan. Baietz deno hau gozagarri izan. Hala espero. Eneko. Gabon. Oso ondo, zu ondo? Kaixo. Eneko Gutierrez. Eneko. Bera, bai. Eneko, kaixo. Eneko. Enigma taldeko kidea. Maria da, zuela una? Bai, Maria Arandia nire taldekidea gaur hemen ezin delago, baino, bueno, batera aukegu hemen Enigma taldea. Beira. Bai, gaur idatzik ja. Oso ondo. Arrutxatzen behar da propaganda bizketik. Eta bide bat ez esegu zueneko espektakulo berri bat prestatzen ari zareten biok. Bai, gaude prestatzen ikuskizun berri bat deitzen dena El Magnificus Circus de estos dos chicos. Nola? El Magnificus Circus de estos dos chicos. Da, kuriosoa. Kuriosoa bada? Bai, era kargarria bada. Bai. Bueno, eta gaur, demostrazio txiki bat egingo diguzu? Bai, gaur magia pizkatxoa, joku bat ekarri zuekin egiteko. Aurrean? Engo du jokutxo bat, karta hauekin, bale? Baina, igual, hobeto errezago egiteko erabiliko ditut bakarrik hiru, bale? Hiru karta, eta guazen jolastea karta gorri eta ezberdinaren jokura. Orduan, hartuko ditut bi karta beltza, adibidez, bi zortzi, bi karta kolore berdinekoak, eta hartuko dit karta gorri eta ezberdin bat. Adibidez, bihotzetako jota, bai? Hiru kartarekin, baina beti ere zuk nahi dituzun hiru karta biletik. Karo, hori... Bada, ez dakit, ondo, gu begira. Da ezberdineko, ez, lase, horrela hori, bai? Garrantzitsuena da gorria eta ezberdina. Zer gertatzen da, hori da. Gorria eta ezberdina beti dago erdian, bale? Hau oso garrantzitsua da, gorria eta ezberdina beti egotea erdian. Hori ikusegu, bueno, ez, hirurak buruz gora. Bueno, karo, ez que gertatzen da, buelta ematen badiot, karo, gorria eta ezberdina buelta ematen badiot. Bai, hori da gauza. Puntuz, aldaketa. Baina itxoen, gorria eta ezberdina berti erdian dago. Hori da. Ulertu ez dute? Ari gara ulertzen, bai? Bagoazen jolastea guztiak buruz gora egon da, bai? Gorria eta ezberdina erdian, bai? Berriro ere, buelta ematen badiot ikusi dezakegun nola gorria eta ezberdina buelta ematen duen. Eta aldegu egin zortziarekin, ez? Guztiak horrela buruz gora, zortzia erdian, bai? Ez da ezberdina baina? Ez baino gorria eta ezberdina beti. Epa. Zer da politena? Frotatzen badet, ikusi dezakegun nola, orain bai. Erasoa, Fermin, erasoa. Orain bai da gorria eta ezberdina. Edo dago politagoa gertatzen dena, frotatzen badet. Nola? Horrela, ikusi dezakegun nola, orain bai. Epa. Beste urdina baino itxoen. Zeba berriro frotatzen badet. Ikusi dezakegun nola, orain irura. Txaga bera tozkaztea, Fermin. Hau bai, Beira, gauza katezateko. Eder, junikasten. Musu bat. Eneko Gutierrez. Oso no, magnifikus, segi hortan. Enigma, bikotetik, Eneko. Oso no, zorionak. Agur! Magnificus Circus. Bai, de estos dos chicos. Harry Potterreko etxizo bat, emuten da. Importante izan da, ez bakarrik magia egiteko, bizitzarako. Bai. Bizitzarako ere, mezu hori helaraztea Euskal Herriari. Kontuz, nila maga etorri naiz, ni hemen kantante bat etortzea eta abeslaia naiz. Aktoria jama naiz. Baina, ez dakitzen, eta bain? Magia. Bai. Ikusi nahi? Zer? Beira, Bat, bi... Zuzenekoa. Ez, itxoin. A ver, entrenatu inberde pizkat, Esaio ondo. Nerea, hor zaude. Bat, bi, hiru. Izugarri da naiz. Magia. Nerea, zer maroz. Oso ondo, ermoan gaude Xantixauak 14an hasi ziren bertako jaiak 27an amaituko dira, beraz, oraindik astebete baino gehiago geratzen zaizkie bertako jaiei. Hemen ustu ditu dela ume batzuk ere bai bueltak ematen, magia egiten hauek ere, ze ondo pasatzen dute, gaztek kamara ikusi eta emango diete, horrelako egun baten mikro emango diete haiei. Bueno,
Gaur txarangen batzordeak herri ogitarteka da, antolatu dute, eta prezio oso honean ari dira saltzen bokadilloak hemen oso kola luzea dago. Gero txarangen lehiaketa, besti lehiaketa eukiko dugu. Venga, kanguroen antzera hemen umeak. Eta bueno, oso giro polita dago, baina arratzaldean egon gara surfeatzen. Gaur gonbiatu berezia daukagu eta keinu bat egin nahi izan diogu, ikusi bideoa. Kaixo, hemen neoprenoak aukeratzen harrapatu nauzue. Gaur surfa egingo dugulako. Udan, parranda egiteaz gain, kirola ere egin behar delako. Eta surfa kirol paregabea da. Guazen. Bueno, surfa niretzako kirol oso polita da. Kirol desberdina da, azken finean itsasoarekin harremanetan jartzen zarelako. Txikitatik egiten dugu surfa, asko gustatzen zaigu surfa egitea. Niretzat surfa oso kirol kompletua da eta gainera engantzatzen du. Udan egia esan, jende pilo bat etortzen da eskolara, normalean udalekuak ere antolatzen ditugu, eta orduan nabaritzen da jende gehiago etortzen dela. Neguan ere jende asko urterik urte, gero eta jende gehiago animatzen da etortzera. Surfa eta ekintza ezberdinak egiten ditugu, adibidez eskalada, surf skatea. Surf skate, umeak ikasteko teknika, surfaren kontzeptua hobetzeko. Eta nola jarri bargara zutik taula, nik hori da jakin nahi dudana. Bale, printzipioz bi referentzia hartuko genuke hemen. Gu justu erdian kokatu beharko gara, bale? Alde batetik edo bestean kokatu eskero, uretara, jungo ginateke. Ados, arra honein, atzetik. Horretik atzera, horrela, hartzen duzu eskuak. Amen. Altzatu, atzean jartzen dugu noina, beste belaunaren parean. Gero, altzatu eta amen. Egiten dugun puentearekin, hau, sartu amen. Eta gero, azken momentuan, eskuak altzatu. Eta zuek euki alduzue gonbidaturen bat noizbait hemen surfean aritu dena? Bai, Jon Plazaola, ia, etortzen zaren berriro, Jon? Hemen egongo gara itxaroten, bai? Gonbidatuta zaudela, Jon. Nire bai etorriko nahi zurekin, Ia egia den. Agur! Zalaizan izango da gurekin Jon Plazaola, baina etzen gaur... Pen batekin ja. Etzen nereak gaur surfe egin duen lehen da biziko aldia, Hor biztan geratu da. Itxo, gero terkoa baino gain beste plaza bat. Bai, ez azmau, ni Plaza, bai. Dator gonbidatu bat, Jon dator gero, orain dator beste bat. Uxu bat plaxi. Tokia utziko diogu, plaza, eskerrik asko. Ondo segi. Guazen? Ez, oain dator. Barkatu. Orain bera etorriko da, ni deitu diot. Marina, zatoz mesedez. Ez que urduri nao. Txalo ero bat eskatuko izuet, Marinaren. Kaixo, Marina. Zer moduz, Marina, ondo? Ondo. Kaixo, ondo tazu. Marinak, esan behar, lanbide bat du, maske hori ez da erabat. Hala, dauzka lanbide asko. Baina gaur gonbidatu nahi izan dut lanbide bategatik zehazki. Wow! Gauza batetan zentratuko gara. Atua nasa. Agouez da zure abizena, horrela esaten da, ez da? Agouez? Nola? Agouez. Bale. Agouez idazita, baina azkar esan da, agouez. Marina, agouez. Agouez. Zertan ari zen da Iker? Marina, agouez. Hartzaia. Egin? Dakit, ola ikusita pixkat, nik uste itxasuan o zerbait hor badabileta. Marinela. Nogales. Nik esan behar dut, Marina ezagutu iten. Nogalesek ez du jokatzen. Ez du jokatzen. Baina ez dakit zen lan egiteun. Osea, nik ezagutzen duela urte askotatik, lehen esan eta futbolista nitzala. Futbolian elkarren kontra jolaste beron. Eta oso nazan, pixkan nazkan nion. Bueno, oso ona. Oso ona. Baina urte asko ikusi gabe. Oso ona eramango dugu beste maila batera. Zukaldaia. Ego pixka. Besteak beste, futbolari profesionale izana da. Baina hori utziko dugu albo batera orain. Oso nazan. Pista bat, ordoa lehen da bizikoa. Zukaldaia ez da? Eskuekin egiten du lan. Zukaldaia? Bale, ez. Baso zaina. Marinela, baso zaina, oso. Artzaia, zukaldaria. Masajista. Baina kontuz, masajista edo fisioterapeuta, ze fisioterapeutak asarretu egiten dira, masajista. Masajista gauza da, fisioterapeuta beste gauza da. Ba, bera, bigarren pistak, hor pixkat, nas masa sor lezaketze.
berak egiten duena oparitu egin liteke. Opari bat izan liteke. Eta nik uste opari hori guztua jasoko nula. Itxoin, eskulturak iteitu. Eskultura, ez. Gazta. Bueno, kontut eskuekin eta oparitu liteke. Bai. Galartza, aiba hirugarren pista. Bere bezeroengan marka arrastoa uzten du. Bezeroengan. Perratzailea. Perratzailea, oztakit, daiteke, ez? Oparitu. O ganaua marka. Bada, beste belaunaldiko. Kalo, ni despistatzeko jarri zaito txapelakin eta txalekoakin da, ez? Bueno, total. Aizu gauzak? Mira, uste beni modernagoa. Jokin ahi erregaraik ze apustu egingo luke momentu hontan. Ba, ganaua markatu ez, baina nik uste Marina utziko niokela markan bat iten nahi, Tatuadora. Tatuadora. Esango zenuke beste erabateko ganadua markatzen duela nola baita. Bai, beste nolako. Marina, zure lanbidea da? Bai, zango nire. Tatuadora. Tatuatzaile ere? Hori. Bazat. Tatuajeak egiten badakizu. Bai, hor nahi, txaltxan. Asko dazka. Bai, zuaitza guain dik ez ditu mozte, baina. Ba, nik izkizut lehen ubelduak ikusi izkizut. Nik uste tinta dala, ez diala ubelduak. Eginda dituzun horiek zuk egin diziozu zure buruari, edo? Hanketan, hainek eskunez. Ja, beste egin dira. Baina hanketan dauzkazun datuak, badira zure buruari. Bai, azkenen probatzeko, no? Ez tegite baiet, a ber, ze sentsazio. Osa, zure buruan probatzezu? Claro. Bueno, lehen futbolaria. Nola, ezin da borratu gainen. Futbolari profesionalizatera ere iritsi zinen. Bestak beste Ibarren eta errealean eta aritu zinen. Mirenek gero beste bideo bat hartu zuen futboletik, maiten izena pasatzen eta Euskadiko txapeldun genatu zen pinponean. Gaur elkarrizketa egin behar diogu Marinari. Baina eske, benetan oso nazan. Nola pasatzen da bat futbolari profesional, goi mailako futbol jokalari izatetik, adibidez orain tatuajeak egitera? Ba, igual zundere berdinak izu, nego izu, futbola utzi berri izan nun, lesio bateatik. Bai, belauna buskatu nun. Eta, bueno, sorte txarra ukin nun operazioan, eta azkenen 2 urte eta geho, utzi berri izan nun behartuta. Operazio asko, azkenen behatzi aldiz hartu nintzen operatu ez, baina, operatu lau. Buelta asko eman zen. Buelta asko eman nitu, eta iritsi zen momentu bat, ja, esan behar nula, bukatu da. Bizi izan dut oso ondo esperientzia politoi fulana. Eta, baten, ez dakizu noa jo, zein, eta berriz ezin nintzen pixkat arte mundu hori berriz usten hartzen, eta zen, bere garaien arte derrakin nahian ibili nintzen, gero futbolan sartu nintzen orduan beti horreukieten zerbait da, eta pixkanaka kuadroak ite ditut. Artistazeak. Bai, arropa marka bat sortu dut, eta... Bai, Soto Sopra. Nola da? Kamiseta ere gerrizu gaur propio. Soto Sopra. Soto Sopra. Bai, italianos da hankaz gora, edo pixkat, hori ez, desordenado izango litzakeena. Vale. Eta hori momentu hortan neon, hola, no? Ni futbola utzi eta bapaten... Ja, hankaz gora. Bai. Nik galdera bat. Eskatu horti dator. Bixi, zein da tatuatu dezun pertsonarik zarrena eta gazteena? Bira, gaztena, azte honetan esango nuke, 17 urte, baina, amakin etorri izan. Baimenarekin. Hori da. Bueno, uste eta mazala, Eta, bai, opari bat, bere alabantzako. Osa, amak oparitu zion. Bai, bai. Hola izatea, aman baimena eta aman dirua. Baina ekimena ere, amarena. Eta zarrena? Eta zarrena, bira, oso kurioso izan zen, hasi nintzanen, azkenen ni ohituta, herriko jendia, o laguna, familia, eta lagun baten amona, eta 78 urte izan zituen. Zetatu duzun? Puntu bat. Betxo. Puntu bat, azalen. Nahizun jakin zertan. Bai, eta puntu bat eta nahikoa izan zen. Eta jazta, baina, karo. Etorri izanen, nahiko nuke hil baino lehen jakin zer dan, ez? Eta esan, atorri, ingo deu, da berzen nahizun. Eta, baino, eske ez dakitze. Pentsatu eta atorriko zean. Azte bete atorri izan berri da, jazta, badakit. Dana prestatuta zea da.
Ai, baino... Nun! Bazekin, zer baina ezekin, nun? Ba, peka bat, eta bueno, eta azkenen hemen intzun, eta oso, zait, berexea irutitzaian. Eta egin duzun tatuajerik bitxiena, gehiago marrazkiagatik edo tokiagatik edo? Tokian ez zaitez gertatuela berexila. Ipurdi bat. Ipurdi bat egon asko jota, baina ezer ikusi gabe. Baina masai aldean gehiago, hor erdiko gunea baino. Itzalik ez. Ze hor behin, bueno, gogoan dut, Abel Azkona artistak, tatuaje egin dauka hor, biribilgunean esango dugu. Biribilgunean dauka. Hona, negan aztea torreko. Bueno, nahi gazu gustatzait, arte mundu hori, eta... Bueno, gustatzait jendea tortzean, igual, ez dakit, Henri Matiseko obra batekin, edo Picassoko, orduan, eskatzei hori, baina nire estilora. Eta izango litzake, nik eskuz bozeto batin, eta hola bitxinak. Jendeak eskatu izunen, bere bikotean izena tatuatzia, bere bikoteakin aniversariak, eta zein behar da? Guato, ezi umiak betiako diala. Marina, nik ez inorren izenik eta dataik ez dauka, baina nire txakurran musu txiki bat, bai jarriko musu izena du, eta deituko izut, eskerrik asko etortzeatik. Soto sopra esan dugu, hankazgora da hori ere. Soto sopra, tatuajeak, kamisetak, kuadroak, zer ez du egite, Marina. Denetarik eta denok gainera. Eskerrik asko, Marina, etortzegatik. Soto sopra. Bueno, eta denetarik iteuna, bakizu ezeinan ez da? Ander, elardui, eske ja izena primeran esatetan. Azkenean ikasi egingo dugu. Ego, dantzare oso ondo ditu. Oso ondo ditu dantza. Ondo, miren. Hemen larrain dantza altzean deko gularik jarraitzen dugu irurtzunen. Badakite horko programa sorpresas beteta da bilela, eta nik bez nire sorpresa mon gure dutzuet. Gaur, objektu bateaz torri naz, kotxean ekarri lan objektu bateaz, ligatzeko bali duena, irribarre bat ateratzeko bali duena, eta dantza plaza bat eroateko kapaz dara. Badakit zer dan? Tatuaje bat. Bueno, ikus dezagun bideo bat. Nafarroko herri txiki polito honetan, irurtzenen gaur jaiak hasten dira. Baina txupinazolako ordu batzuk geratzen dira. Horretik nik nire instrumentuak harri dut. Bai, soinua, honekin saietuko gara, ordu hauetan kaleak alaitzen. Goazin ikustera. Aupa, bikote! Aupa! Bueno, irurtzen darrak? Bai, zango dugu. Bale, eta guk hor galdera garrantzitsu bat. Nahiago duzue, dantzatu edo abestu? Dantzatu duari gabe. Biak igual. Bale, abestuko dugu zerbait? Ez. Bi eta hiru. Aita semea tabernan daude. Ama alaba jokoan. Entzune. Nahiago duzue, dantzatu edo abestu? Dantzatu. Dantzatu bai. Dantzatuko dugu zerbait? Zuek nahiago duzue, dantzatu edo abestu? Abestu. Ta zuk? Dantzatu. Abestu nahi duzu zerbait? Zuk ere baldin bazure gaztetasune llevar. Zer diren gauzak, Ander kapaz da, gai da, erreportaje bat egiteko, erronkak egiteko herrikiroletan, soinua jotzeko zuzenean, eta gu askotan ez gara kapaz bere izena ere ondo esateko. Ai, Ander! Zenbat injustizia bizitza hontan. Asko mati zaitut. Aizu, gizon horrek zer kantatzen? Bai, zure tamainan, Epa. Gizon bat aipatu duzu? Gola joga! Badator, beste gizon bat orain. Venga, kale girat. Hala, ikusi mendizaleak, baso eta zelaiak. Oso ondo. Zer gaur datorrena ere ez da makala. Ez, gaur datorrena, eske kontuz, Kontuz gaur datorren gonbidatuakin. Orain ari naiz pentsatzen.
beitu. Miren. Beitu, ireki intzait. Bai. Ireki bihotzak maitian iretzako. Bihotza ireki intzait, Gora bihotzak. konbidatuatik. Gaurko gonbidatuak egiten du, da, lehen aipatu duzu ba, nazkagarri egitakoa ze dena egiten du ondo, eta gainera jatorra da. Eta gainera jatorra da. Oso ona da imitatzen. Bai? Bai. Aber, imitatu zuk norbait, Sebastian Lizaso. Ai, Sebastian, ez miren, ez zailo, bate, falta botako. Ez zailo, sartu pixat, Sebastian matxe zaitut benetan oso gaizkit. Ez, imitazio bat, izan da? Zuk? Niri azken boladan gusa ez zait imitazio pixkat Enecoach. Oh! A ber? Zu ezautze dezu zein da Enecoachekoa, mire? Zu hartu behar dezu anaza eta bota behazea. Zemetela, hainbeste gora biozekoa eta biozekoa. Emango izu zuri infartoko eta etorri beharko zean ere ganaze bioza geratuko zaizu. Barka, oso gatzki. Ya está. Erten. Vale, listo, ya está. Listo. Datorrela bera orain eta ea zein imitatzen den. Jon Plazaola, Joni Plaz, bam. Epa, zemuz. Erdira, mesedez, gabon ongi etorri. Plazaola, hola, Plazaola. Esarka bat. Horrela, norbait, gustatzen zaizuna. Gozatzen duzu norbait, ze zuk jende asko imitatzen duzu eta oso noa. Oso noa, mentzea. Zuk Enecoach imitatzeko gaina baukazu abantaila bat, Etxe-etxeko daukazu. Ez, irratian astero kolaboratzen du gurekin. Gabon kirolzaleok, gaur ere, Zazkibete kirol dakarkizuegu, ETV baten zuzenean eta esklusibaz. Hasi gaitezen, ziaboga etorri baina lehenago. Gaurko lehen da biziko komatea marrura Jon Plazaola, gora biotzak. Eta gora San Fermin, oso ondo. Haupa, Joni, hartu zure tokia hor, mesedez. Bai, Aierre garai eta Galartzaren ondoan. Haupa, Joni, Iker, aspaldiko, Ondo, bea? Ondo, ikustek, ementxe. Bai, ondo. Bai, erkile, bai. Ta orain, fantasia txiki bat. Eske gauzak ari zaizkit okurritzen horrela. Ja. A ber. Pixka bat, Jon, Iker Galartza. Pixka bat. Gare bat da, gu, moila eta ez da iruditzen, ez? Igual gotxa eta, kale, iruditzen eta gotxa, kale. Hasin berdet, hasi lan, Lagun artean. Beti, lagun artean. Nola ikustean demorazko alkarrekin dela gurekin ez dakizte pasakoan. Zer modu duzu duan, Joni? Oso ondo. Galtza betelan? Danetik pixkat. Bai. Lehen da bizi hasiko gara etxetik kanpoko lanekin. Ze duela gutxi maiatzean, estrenatu duzu zure bakarrizketa show berria. Hori da. Tutun Plaz, maiatzak bosten izan zan. Lehi horren tolosan, zubertan izan zinen. Ez dugu aztuko. Ez da nike. Errez asko ez. Oso ondo eta azan dana, oso pozik edatu nintzen. Eta ointxe, horra zinaiz, Tutun Plazekin jiran, etxetik gertu, bazpare. Eta oain Euskal Herrin zer bauzkate bolo batzuk, ostira dontan lekitxon ikusgarri aretoan, etxe barrin frontoian esango jelgradak gerturatzeko iganden, eta ondarri bin izango naiz astelenen baita ere. Aizu eta Jon, gauza, ze ikusiko dugu antzeslan bertan, o bakarrizketa bertan? Bueno, pixka bat indete atzea buelta, ez? Hasieratara edo buelta indet, bakarrizketa izango da, stand-up comedy bakarrizketa klasiko itako bat. Hor, txibiliko nahi zorduta, laurden orduta, segun jota fuego, urik egan gade. Ematen dio. Eta danetik, pixkate Tutun Platz azkenen ere kontenedore bada, ez? Eta gauza batzuk, bloke batzuk edo, fijoak ditudan arren, segun egunen ze pasatzen dan, edo zer da nola pixkat pilpilen, gauza batzuk sartuz eta juten geha, baina, bueno, nostalgia asko, entzuten nahi gehan bezala, Arturo Regea eta horrelako gauzak eta garai baden txikitan eta Iker eta Bilok bentsat ikusten genitun gauzetaz eta gogoratuko geha, millennial belaunaldi hortaz ere bai, eta gero, bueno, hortxe izatek gordetzen, atera nahi dezuen gai hori, baina, bueno, aitatasunan blokeak ere importantzia handi hartzen. Nolako blokea zabaldu dugu, Fermin! Ekingo diogu bloke horri ere. Orain ekingo diogu, bai, blokeari. Venga, guazen. Tirapuk ere lagundu digu blokearen. Gaina, erantzuna nizun hasieran julen, baina, karo, praka betelan baino, kaka betelan da. Pardelak tarteka aldatu egin behar dira, zer moduz? Oso ondo. Oso pozik, ilusio handiakin, beldurra askokin eba izen baitetan, impotentzia sentituz beste batzutan, baina oso bidaia politia eta ikaragarria.
Duela gutxi aritu gara hemen aurrak izatearen inguruan, bai, ez, gero esan da, dena da oso polit. Txone, ez dakilen antzako, esango dugu, oantxe bertan, aita izan dela, eta horretik ari gala. Aita izan dela. Oantxe bertan, ez, oin dela pila. Bueno, tutunplatz zure showa jaiotzen maiatzaren 5ean, eta zure aurra jaiotzen, Maiatzaren 2an. Maiatzaren 2an. Betire gauzak, Maiatzekua oso. Margen gutxirekin. Bai, zehara Leidorrea jo nintzen, ospitalen 3 gau pasata, eta funtzioan ondoren nera mai ere esan nion. Base dela momentu batzuk gogoratu egiten ez nintzela. Neon gainezka, maitasunez, emozioz eta danez gainezka. Maitasun tope, baina adibidez. Gero daudelako horrelako gauzak ere, atzo arratsaldean ze pasa zen. Bai, esan dizuet. Sentitzen dela baita ere impotentzia, sentitzen dela askotan ikara, eta atzo hortxe, nik esaten den bezala, teotik teodiora pasazan. Teo izena dauka gure txikileak, teotik teodiora pasazan, eta horri izan zuen momentu bat atxalden, eta ezin kontrolatu, eta, bueno, holako izango ditugu, milaka. Eta hortako, ez da nada, liburu bat. Liburu bat, Franko, baina manualik ez. Exactamente. Eta hori ikasitein ez da jaiotzen, poliki, hoxe. Ikerrek iru dauzka. Bai, Jartzea da kontua. Baina bazatuzte, zueke bazatuzte. Iruta jatanak lan entziko. Zueke bazatuzte, honi hilare urdintzen nahi zaio, bere tokin jartzen, poliki. Nik ez daki, bueno, Aipatu dugu Teoren izena, beste izen bat aipatuko dugu, Oskarrena. Bai. Ze abuztuan, Oskar bat Oskarrentzat edo un Oskar para Oskar. Bai, kasu honetan gazteleraz, un Oskar para Oskarrekin izango gara, hori antzeslan bada. Antzeslan bada, urte bete dara magu jiran berekin. Eta izango gara Gasteizen, abuztuak 4 eta 5ean, 3 funtzio ingo ditugu, eta Victoria Eugenian ere bai, abuztuaren 23-tik 27. Ai ba, Donostin. Bai, torri. Bai, nik albali maiz jugu naiz. Bai. Komedia bada, 4 aktoren artean egiten dugu, eta bai, esan divertigarria da, guk oso ondo pasatzen dugu, eta publikoak ere bai. Zuri, barrea zerk eragiten dizu normalean? Gauz asko. Bai, bai. Nere buruak, principalen. Principalki nere buruak asko. Eta gauza asko, ez dakit nik barre asko egiten dut egia esan. Eta zaile da, nik egun bat pasatzea parrerik egin gabe. Egin barre debalde da eta. Beira, eharra da, eta lagun artean parre ite dugu, ez da parre asko. Hemen parre ite dugu, gehien bat Iker Galartza etortzen. Kene Iker egrazio handi dut. Baina, lagun artean... Asko itxeitetela izan. Lagun artean... Presentzia hau txekin. Tokatzeitenen, baina askarri itxen berda hemen, porque denbora junitek. Erronka, zuretzako ere. Taki hori gabe, paperak izan. Ez que orain ere presak ari gara. Galartzak behar du gioia, arek kasuik eziteko. Baina 2 puntu bat behar da. Gure hori xerea, Bueno, lagun artean jarraitu nahi dugu. Eta galdera sorpresa bat alau zaigu, azure beste lagun batek biali diguna. Aurrea, klasikoa, lagun klasikoa. Politxoi! A ber, galdera bat bizkorra. Kontatu zein izan den, oholtza gainen, pasadezu larritasunik edo estuasunik haundina. Buixu horko da nahi baitaren, laiztor laizor, laiztor nuan ni, laiztor nuan. Aitziber, laizter dator egia. Bai. Aitziberrek ere barre eragiten dit. Bai, begira, Barre eragiten eta poza handia ematen dit baitare. Zein izan den holtza gainen pasaten estuasunik haundina, berekin pranko egila esan. Ze elkarri baulako putadatxoak egiteko zale ginen, elkarrekin entzezanak eta egiten genitunen da. Eta askotan improvisatu egiten genuen, eta bata bestea zehose bota, gidoien ez zetorrena. Eta hor pasatzen genituen estuasunak, ze parrea ezin eutxita ibiltzen ginen, baina igual estuasunik handiena izan zen behin mandibula afilada egiten eginela, edo moko zorrotza euskeraz, Donostin, bazen momentu bat, Aitziberre desmaiatzea zijoala eta nik hartu inbernuna. Eta hasieran, hasi ginenen, beldur handi ezetezun, ea noizbait eroin gotezan. Eta nik esan nion, nik zinit jaizut, nirekin etzeala eroiko sekula. Baina sekula. Baten ez dakit, baina ez dakit zema funtzio genera matzala gainea, aztu zitaten, eta
baina lurra jozu. Jaso zen hori lurrean. Bai. Bigarren botian, bai. Eta oraindik ere bizi da? Bai, baina nabaritzen zaio. Kolpeark ere mesede handi egirik ez diola egin. Nik esperantza banaukan igual konpondu gotezun kolpe horrek, baina ez okerera intzun. Eta ez, horre ez duazuna pasan egia zen. Gero parren gendun, baina ez duazuna pasan. Baina gero momentuan ez, ni horrekin ez dakit fiauko nintzak. Batez ere promesa hori niolako. Eta ikusten nula hautsi nulat, eta... Zein egiten dizun ogales hemen, zakit, erori baina sekula etzarela aspertuko behintzat. Tranqui, erori, igual egun ematean. Itzein dugu stand-upaz, baita antzerkiaz ere, itzein dezagun telebistaz, itzein dezagun itxasoz. Aurre baina mankai etorri zan. Hori da. Aztelenan izan zen, hemen ez da. Eta badakigu ja, zinemaldian, irailean, aurre estrenatuko dutela. Itxaso, telesail berria. Hori ematen du, bai. Gu baina desiatzen gaude, ja lehenengo aldiz, lehenengo kapituloa ikusteko, ez dakite zinemaldian proiektziorik horrela egongo da, noindik ez daukagu informazioa hondirik, badirudi, irailean datorrela itxaso, itxaso marea hondikin batea, eta egia izan da oso rodaje polita, aspaldian oberen pasaeten rodajea, Sevillako kenduta, karo. Eta rodaje ondoko. Alako iberez ez da tokatu. Baina hontan egia zen asko disfrutatu du, esan beharra daukat badagoela horre etorkizuna, badagoela gaztetxo talde bat, gu baina pixkatxoa gaztetxo dien talde bat. Hortxe zuen lankiden Nerea Mazo... Hortagin doa zen. Nerea Mazo buru dutela... Nerea Mazo ze egiten zuen zure? Alabarena. Ja, gaitza papeleak sartuta zea. Ufa. Iker. Iker. Ahi abajo eta aur txiki-txikiak inta, tokatzen Iñakirin ere pertsona jaiotea, eta oain alaba nerabea jarri date. Hori da, urdintzen nahi zizulako. Bai. Ba, baitu, alaba, Nerea, alabatxo, hola. Aitatxu Mikel! Joni, jozuan, tani hemen, haman kaireste gunean, haber noiz noan ni platora, Nerea Mazo, txarrak izango dira, baina ez dut aguantatzen. Zerbait ona, Jon Plazaolaren inguruan mesedez, behin esaten hasita, esan. Ez, txarra dena txarra, porque tengabe barre aragatzen dit, eta horrela ezin da lanik egin. Asko xaxatzen nuen, egia esan, bai, asko xaxatzen nuen horre... Asko ikasi dut, Jonekin. Baitan izurekin ere. Arrasako aktorea da gainean nerea, eta egia esan profesionalean oso ondo bikain konpondu baginen ere, aro pertsonalean uste oso erlazio politia eraiki dugula, eta nik asko maite den nerea, ja. Alaba bat, zuretzen? Alaba bat, bai. Jontxunek asko maite zaitut, oso ondo pasa dugu, eta oraindik gehiago horatzen zaigu. Laizter izango dugu itxasoren berri, eskerrik asko Nerea Mazo, alaba maitea. Muixu bat. Bueno, lagun artean jarraituko dugu, eta nola ez bigarren galdera sorpresa badakau zuretzako. Adi. Onkizi txiki naiz, apaiot, zer moduz. 20 urte baino gehiago elkar ezagutzen dugula, eta euskeraz bakarrizketak egiten ditugula, ongera elkarrekin askotan, baina bat, gogoratzea izosona, Gasteizen eduki genuela monologoa, eta elkarreki uginela, nahiko berandu iritsi ginela, eta biokatena ginen eszenatokira bakeroak galtzak hemen belaunetaren, eta ostra, eske berandutu egin zaigu, eta horrela hasi genuen monologoa. Bueno, animo, eta haber suerte pilo bat zure azken birarekin, eta tuntu plazekin, bale? Onki biti, aio! Makina bat, Jon Txiki! Galde baite hartu zaio. Ja, ez dio. Retorikoa. Onki bilki. Gaina, esan beharra daukat, ondala azte pare bat edo, ekainako 29 dokan izan ginean, dokan gauza marabilloso bat egin dute, euskeraz bakarrizketak egiten gabiltzanentzako eta egin nahi dituztenentzako, probaleku bat, materiala eta probatzeko, eta abar. Eta iruditzen zait ideia bat marabillosoa, aurrekoan parte hartu nuen, Antxon izan zen aurkezle. Eta oso unkituta bukatu nuen egia esan. Eta berriz ere txikikin holtza gainen eutea tokatu zizaten. Eta beak esan bezala 20 urte, baina gehiago dira, elkar ezagutzen dugula.
eta gu hasi ginen garai hartan oso jende gutxi zebilen euskaraz Hori bakarrizketak galetu nahi egiten. dizun, zuek hasi zinatenean, erreferenteik etzenekaen. Erreferenteak euki bai, ze... Baina euskaraz bai. Denok gu sortu ginen Kike beretik sortuko dira. Zamon Arrizeta beti izan direlako, baina euskaraz hori da. Bazegoen horre el Club de la Comedia, eta jendeak ura zeukan erreferente bezala, monologoak egiterako orduan, estilo hori hartu zedo, baina egia da guk euskaraz edo oraindikan ez geneukala horrelako eredurik, ez? Eta gaur, gero eta gehiago dago. Arrobia bada, ez? Arrobia badago, asko, hori da ikusi nuna pixka bat ere aurreko handokan, eta baita barre librean ere, ez? Han topatu nintzen bai Plaxakin, bai Julen Portillo, Mimi, Ane Lindane, danak barre libretikan pasatakoak, eta asko posten naiz, beraien izenak ikusten ditudanean karteletan, segitzen dutelako bakarrizketak egiten. Eta asko gara bain, zorionez, eta gero eta gehiago izan, gero eta beto. Ze ondo, eta emakumeak gero eta gehiago. Gero eta gehiago, eta oso ona gainera. Bai. Estandapa, aitatasuna, telebista, itxaso, telesaila, antzerkia, herrikirolak? Zer moduz? Joni, ondo? Behin ere hartu zu 40 kiloko zaku bat bizkar gainean? Oaintxe 6 kilokoak inibiltzen. Beste herrikirol bat. Beste herrikirol bat. Gazteiztarak da ibilizien flojogo, ni uste etor Gipuzkoarrako nauzi bilinela. Agina galde. Orain Nafarroa ingo dugu, Irurtzunen, bigarren erronka egiteko prest, desiatzen irriki tan. Nesketan, berria dakau... Marka berria, hori da. Marka berria dakau, ea mutiletan, Arria eta Ander Elordui! Hori da, lehen nesketan marka errekorra jarri dugumen. Irurtzunen, da inbe mutiletan, horretara guaz, badakizue, mutil indartxuek, Arria, zuk aurkeztu. Hemen Oskar, berrioz hartikan, mutila latza, eta ni uste bere maila emango guana, eta hau kanpokoa da, aita hemen du Elizondokoa. Kristian, baina gotxo etorri da, eta hori da guk behar duguna. Mutiek hasiko gara. Baina, Kristian, zu hasiko zara. Hartu lekue. Kristian, baina nungoa da. Gogoratuko dugu. Kristian Laso. Elizondokoa. Bale. Kanpokoa, Irurtzundik kanpokoa. Bale. Hori, Irurtzunetik kanpokoak. Bai. Bale, gu hemen prest, ez dakit una pusture mat, venga, bota. Rekorra, 27 segundutan jarri zaztu pilotariak. 14, zotet. Ostras, 24. Niko 23 Arria baino zerrago. Ondo? Ikustela guaz, Nekatu baino lehen, Zu kronometroa prest? Venga! Kontuz bidea libre, Hasi! Vale. 3, 2, 1, demora! Venga, Kristian. Venga! Joan eta etorri. Ai, Kristian, eguelta hartzera. Ama, Kristian! Oso ondo! Muy bien, venga! Muy bien! Venga, oso ondo. Ondo, Kristian! Bueno, nahiko ondo. Lan erditan, Kristian. Ondo, Kristian! Lan erdi zailenak falta zaizkio. 19 segundos, venga! Begira, Bai, me la saca! Coach motivazional gixan. Hau! Azken joaldia, Kristianetan, ojo, ondo. 30 segundu. Muy bien, Kristian! 29-28. Hostia. Oita marretik bera, oso marka polite. Oskar, zeuaz goaz, prest? Oskar! Ikusi guz hemen gure mutiak berotzen. Gaur fresquito, Kontuz. Vale, Oskar. Kontu, Oskar. Kontuz, Oskarrekin. Arria altua da, eta Oskar berainakoa da. Vale. Oskar para Oskar. Vale, gu prest. Iru. Saku para Oskar. 2, 1, demora! Ve, Oskar. Kontuz. Hasi oso, Oskar. Oskar, kontuz. Huerta oiet. Ve, Oskar. Mutilin, hartu da. Venga. Tu. Beira, Lan erditan eta 13 segundu. Hau azkartzeak. Peñari gapak dardara izango etxean. Azkena, horrengoz marka bera dauka, 26 segundutan. Oskar, bultzaiak, Oskar. Demora ofiziala, Arria dauka beti. Arria, zenbat? Marka berria deu. Marka berria! Hostia! 26 eta 25. Hori bai, hemen Irurtzunen dekogun martxa.
Bueno, bi rekord hautsi duguz gau, mutila eta nesak, eta bian santurtzin izango gara, harria jasotzen. Irurtzun, oso ondo. Oso ondo, sorioneku, bihar santurtzin. Carmelarekin harria jasotzen. Aio, Ander, harria, eta jende ona, eskerrik asko. Asteburu kompleto daukazu? Bai. Esan dugu? Tutun plantz. Joan eta ikusi zuen herrietan ze merezi du, asko baina. Eskerrik asko, Jon. Eskerrik asko zuire, guapos eta guapas. Bueno, gaur guapas ni. Bai, deno guapas. Bueno, barkau, bai? Bai, esan? Azken orduko albiste da daukat. Bai, eta komentatzen diate, bihar ere, uste deula, mesedez, eguzkiateko dela, zarautzen! Zarautzen! Gola biotzak! Adio! Adio!